Txorinetarrak, ongi etorriak gurera, kaixo Patricia Viteli. Kaixo Zigoriturreta. Lantalde, zemuz daunok. Bueno, hemen gaude, beste bi errezetakin, bereziak, biak, batez ere biak. Ze, bat. Bueno, neria, ez da inberezixa. Pentsatu zuriak badaukala, bueno. Lan gehiago baina, berezizta ni porruzalda, dimordo. Bueno, porruzalda bat, nik hor galepera arrautzak ikuste ditut. Bale, bai. Tuneatu egingo du, azkenean ingo duena, porruzalda berren bitxisua bat ingo du, bai. Bueno, bitxisua inguruan geritzi ingo du, eta hori porruzalda baten oinarri dator. Makailaua erabiliko du, bale, temperatura basuan ingo dugu. Hemen daukagu, txerri lepapia, hau, lehorgailuarekin egingo dugu. Zer zabizor ia lehortzeko horrekin? Bai, nina Anastasio. Bueno, mesedez. Broma hau moztu, Bai, hau erabiliko dugu, eta honi emateko hau kozinatzeko. Orduan, bueno, hori ingo dugu, goimaiako, makillajekoak, harrapatzen banauten hemen, makillajekoa eskatu dira. Eskatu edo hartu inozo? Ez, eskatu egin die formalki, eta esan diete zigor, gero bueltan ona. Ia da, autokarranan bat behar dugula, Baina ingo duguna hori, betiko, porruzalda bat, kontua da, gero esnegaina botako digula, birrindu egingo dugula, bitxisua bat izango da, eta bitxisua bakizue normalean, hotza jaten dela, baina berua joango dela, makaia bera mango dela, temperatura zuen, paparra, eta... Erresa eta lan barik, konta errezetia. Lana badauka, baina oin izango izue, gero labur bilduta zer dan, eta gero ikusiko duzue, bueno, zuek etxean moldatzea badauka zuela. Porruak ilargi erritan moztu eta gurinarekin ondo erregozi. Patata gehitu, saldarekin estali eta utzi ordu erdi zegosten. Esne gaina gehitu, birrindu ondo iragazi gatz puntuan jarri eta gorde. Makaiagoa utzean enbasatu eta 209 gradutara egiten utziko du gutxienez 8 minutu. Bestaldetik, arrautzak aldarreztatu eta gorde. Eta ero platera montatzeko garaian izango da. Krema bitxisua krema azpian, gero makaia utakotxoa gainean, estalkia jarriko diogu lepapearekin, haizearekin kozinatuko dugu eta arrautza bat galdarreztatu gainean jarrita, listo. Orduan bai, bada, 2.0, baina, bueno, bolako gailu bat ez daukazuenak, konfitatu inalduzu makaiagoa ero uretan egozi, lepapi ez daukazuenak urdai azpikoa erabili alduzue, guk hemen gaur maskarako lepapiak harri dugu, bueno, arrautza jarri aldigu, ero oio arrautza bat. Orduan, bueno, badauka bere holan, hau gukingo du, holako jatetxe elegante baten emateko moduan, baina bestela, etxian eiteko aldera, ez dauka misterio handirik. Hau, moztuko dugu ilargi erditan, zeratik, bueno, lehenko eta behin, ez mugitzeko, ze bestela egan moztu egingo ginen, eta ero birrindu egingo dugunez, ez dugu zetan txiki mozten ibili behar, Ni txuri erabiliko du bakarrik, Oso ondo, da, zuk, bueno, zigorrak esan dau ez, gaur, holan jatetxe, elegante baten egongo bainen moruan ingo dauela errezetia, eta holan sortu zame bai, gaurko errezetia bitxisuaz. Ez? Ze, bueno, porruzalda batetik oinarrituta atara zen hor errezetia. Berez, historia motza da, bitxisua nola sortzen da, 1952 urtean, Nueva Yorkeko Ritz hotelian. Bezorra. Historia motza esan dut. Motza, itxusia motza laburra bainik, ero itxusia, nahi duzu zen. Motza, laburra. Laburra. Hori da, historia motza. Eta gero, badau, historia bat olan sakonagoa gainera guri mesedia itxen dozkuna. Ze badu teoria bat, esaten dauenak, bitxisua dala, euskal erresta bat. Eta segatxik. Bai. Berez, izenak esaten dauen bezala, bitxin sortu zen. Ez? Eta, Frantziako gobernua bitxi irian zauen, bigarren mundu gerran, eta bertan, itxen zaren lan, sukaldari bilbotar batek. Bermietar. Ez, bilbotar batek. Eta, bilbotar horrek zaukan bere talde lanian, sukaldari bermiotar bat. Eta horrei guztetan gakon pila bat, porruzaldia. Baina, karo, aukitzen zaren politikari eta enbaixadore pila bat, eurak, jaten emoteko. Eta eurendako, etzan fine gisa, edo ez dakit, egunerokotasunean jateko zehose, baina esan holan dotoria. Orduan, porruzaldia. Orduan, esan zabein behitxu goiez, esne gaine jartzera, birrintzera, eta bitxisua sortu zabien, dala krema bat, porruana, hotza jaten dana holan esne gainekin eta. Eta gero Frantzian komplikatu zienian gauziak, sukaldari bermiotar hori joen zan, estatu batuetara, eta horia Ritz hotelian hasi zan lanian, eta hor bertan, ezagutzera mon zauen. Nik bigarren teoria hori, nahi dut esan, lehengo bota duzuna lehen, da baina azkenean, nik Ameriketako ez, nik bakarri nekoien bitxin sortu zala, eta hori zazala,
Bueno, esaten zuten, porru salda antzeko bat zeukatela, eta zerbait dotore egitera esne gaina bota zioten, eta gero entzun nuen, lehengo hori, hango sukaldariak. Eta gero atera zen, sukaldari horren jatorria euskalduna etezan, segia da, porru salda egiteko berdina da, Hemen, olioa, nik berez gurina dauka bakarrik, nik gurina eta olioa nahaztuta botatzen ditut, eta gero, patatak eta porrua, ez dauka besterik, ez? Eta gero bai dauka, esne gainean da hori, baina oinarria bada porru salda bat. Orduan, esan geikez, jendeak esaten da, orduan bitxizua euskalduna da. Hori izatea beha ausarta da. Sukaldari euskaldun batek sortua, hori izan aldugu. Gero badauz batzuk, badakizu. Beti etxerako baiten dute, butza, normala da moduan. Olako gauza beti egin izan dira dinerekin, Bueno, bitxizuakin badauz bi sukaldari euskaldun itxenda bela holan platerak oso dotoriak, bat da Pilarido bate, berak dauka Iruñan Europa jatetxia, eta itxenda abakandoakin eta sapuakin olako ragu bat, eta bitxizuakin zerbitzatzen da, olako, sopa bat, testura holan apurtxe batekin, eta bestia da Donostiako Urepel jatetxeko Peru, Almandoz, eta belak dauka olako kopatxo batzuk, dienak bitxizua, eta gero gaztakin itxen dago olako apar bat. Horan, mokadutxo erakua. Beraz, ez dakit hemen jaixo zan, baina euskaldun batekin zauen, eta hemen euskarra izan be, bitxizua batzuko lan dotoriak eta politxak aurki ditzazke. Altzakek, bazeukan reseta bat, zala oinarrian bitxizua bat, eta gero makaiago egiten zuen, olako, makaiago Solomoaren eskata hundia jartzen zizkion, eta zan makaiagoa, azkenean, hotza doan ez gaina ondo juten zen, erdi, ez dut esango ensalada, baina olako sarrerako gotzu bat zen, eta zan bitxizua oinarrian, eta ero makaiagoa. Hemen, gure txian porru salda makaiagoarekin, bauka goitura jateko guk, porru salda makaiagoarekin eta saieskiarekin jaten dugu. Beitu, saieskiakin ez dut probau. Nire txian makaiagoakin itxen da, nerian bakarrik barazkixekin, eta, nire aman etxean gurotezan bakaiagoakin. Eta guria, nik holan gauza bakarra aldatza dutena da, azenarioa biharrian jartzutela kalabaza. Bai, beti danik, holan zaporeko zuagoa emototzen ere ustez, da... Gisa gustatzen gat. Bale, Patri, hau martxan, suabe ben, erregosten utziko du, ondo erregosita izan arte. Gero patata zuituko dizkio, hemen salda pixka daukat, kraskatuko ditu patata, bota, estali eta utzi egiten. Ronerra daukat hemen martxan. Hemen, Sergio atzo aipatu benon, horti dezaratek, arrainetan artista, berak erakutsi zian, makaia egiteko puntu egokiena roner batean izan da olako gailu bat, izango zen 47 gradutara. 50 asko jota, ni 49 daukat. Eta hor, utzi aldozu gutxienez 8 minutu, eta gehienez 20 ordu bai. Ez da pasatuko inoiz. Ez da pasako. Temperatura horretan baldin badago, ez da pasako. Orduan, beraiek jatetxean ere izaten dutena, hor makaiagoa utzean enbasatuta, hor sartuta, eta gero izan adute berdin da, eskatuala juten dira ateratzen. Orduan, hor berua, gutxora kalkulatzen dute, ez da izan mai etorriko dira, denak menu hau jango dute, zen holako jatetxetan bakizu ja menu itxia izaten da normalean, jendeak eskatzen duena, eta ja hor izaten dute, eta ez da pasako. Orduan hori da puntua, 47 beretzeko, nik 50 utziko dut, eta ingo duguna hori da, gutxora era, olako tako, gero gainean lepapea jungo danez. Garrantzitsua da, plastikozko poltza baten sartuta egotiz. Oin hartuko dugu, eta hemen daukat, utzean enbasatzeko gailua. Jenteak esan du, olako katxarro bat oparitu behar didazu, eta olako katxarroa honekin bat jun behar da. Eta, lekua ukibiozu, hori argi dau, ez? Azkenean, badauka pixua, ez dakit, asko erabiliko duzun edo ez, baina jendeak ez da isela pentsau ez, askotan entzuten dugunean zu baxuan holan kosinatzeko honek makina berrixak, gainera esaten batzut Joan Rokak, edo Roka anaien artean asmatu zabiela horako tresa honek. Joanen asmakizuna, dauka liburu bat oso interesgarria. Honekin kosinatzekoa? Ez utzean, ronerrakin hori poliki egitekoa, da oso interesgarria. Pentsau zeik, izango da supergaristixa. Eta egisa da, demokratizatu indala pila bat, honen, presixua, eta 100 eurotan be, aukizeikela. Orduan, ez da gauza bat olan, ez dakit, luxuzkoa. Eta, hau azkenen gaio da, termostatoa da. Ez honek lortzen diguna da, hor dauka resistentzia bat barruan, gero, helize bat ura mugitzen duena, eta mantentzia ura, zune duzun temperaturan, zune duzun programatu egiten duzu, eta nahi dut, 15 ordu 65 gradutan.
Eta hor, jartzen duzu, normal, haragiak eta olako izaten dira ordu pila bat, oso gutxi kontsumitzen du. Zer jendeak esaten, bai, ama, ordu izango du katxarro ere, han etxean. Bueno, ahi esan oso gutxi kontsumitzen, eta nik etxean egiteko luzeak gero daude olako bolatxo batzuk, plastikozkoak. Bai? Eta botatzen dira hemen gainean, zetako ez lurruntzeko. Segura bestela pixkanaka, erabiltzen duzun temperaturaren arabera, lurruntzen doa, orduan, izan behar olako, bueno, gatxet batzuk ere, azkenean, azten zara, bai, hori €1. Hone beste 60, gero bolatxoak beste 8 euro, boltxak beste ez dakit zenbat. Bai, hori gero garestitzen doia gutxinaka, eta galdetzen bozue, da, segatxik erabili ez, olako tresna bat. Azkenean, honek ataratzen dutzen zaporia eta testura, izaten da oso atsegina, ze egoten da, temperatura kontrolatu baten, beti berdina, eta gainera, utxian kosinatuta, ez, bere zapore danakin hor kontzentratuta, oso hona ataratzen da, beraz, testura eta zapore aldetik, merezi dau. Honedi azkenean, gaur egun oso ohikoa da, arkume erdia, ero txerrikumeak eta olakoak saieskia eta temperatura bajoan ukiten duzu hau, igual, 20 ordu, 64 gradutara. Orduan, geratzen da, zuku guztiak hemen barruan, boltzan geratzen dira, gero, xamurra, eta inbardana ateratzean gero bakarrik, labean horrelako berotu 200 gradu, 220 gradutara jarri labea, eta gorritu bat ematea besterik ez da. Orduan geratzen da... Aeroplantxan bez? Aeroplantxan, hori da. Eta orduan geratzen da, gaineko txigortuta, gero barrukoa xamurra, eta noski poltzan geratzen da urarekin, horako saltxatxo bat, zerbait egin, Eta, bueno, gaur modan dago, eta egizan, nire anaian aurtengo bere sobirionetako oparia. Hau izan da? Ez, hori ronerra izan da. Ja, bazeukan utzean enbasatzeko, zen anaiak ohitura handia dauka asko kosinatzen du etxean, da egiten du utzean enbasatu, eta gero, ontziratu barkatu, eta gero izozgailuan. Okupatzen du oso gutxi, gainera, haize guztia takendu eta gehiago irauten du, eta, gailu interesgarria da guk autokaranan beti hortik bidaian juten garenean, oin eramaten duana, haragi bolak, arrain sopa, eramaten ditut, lehenago nago egiten. Eramaten dituzu poltsatxoak. Eina poltsatxoak, eina, baina. Tresna eramaten zinula da nien, ez da hain basikoa pentsatzen, baina. Ez, tresna ez. Autokaranan eramaten duguna, janari guztia egin da, eta gero bakarrik emar duguna da, zabaldu, berotu, bajan. Eta gero zigor, hau adibidez, oso erosua da. Ze zuk kosinatzen dozu, 3 ordu lan aukitza dozu hau kosinatzen, da zu joan zeike, ez dakit, mendibolta daten motera, o etxia garbitzera, o ez? Bai, baina... Ez zara holan, adibe, egon biero, zu fidatuko zinen hau utzi da etxetik urteten? Bai, nire menu, 36 ordu da gehien utzi dudan egiten zerbait. Baina, da zu etxetik kanpo? Dilista bat, hombre, ez, 36 ordu lantxe, justo holan beraurrean egon nintzen holan. Holan behiratzen. Baina, justo igual, azte buru bat etxie, no? Etxera joan, handao, baster batian dago bere lan egiten, ez da ize prestatu nuen, uste dut izan za, egin nuen, nola da, txankarra, eta zan eiteko horrelako errezetak kubatar bat, eta behar nuen ondo xan, txankarra behar zituen, 36 ordu, eta 64 gradutara, eta, hane hon zan, katxarroa lanian, kontratua dago etxean, bera, eta ez da kejatzen, egun osoa naiz eta landa lan ibili, baina, Eta gomendagarrixena, aragixendako eta arrainendako, ez? Bai, baina barazkiak inaldira, fruta sartu alduzu, otuzen zaizun, edo zen, normalian, arroza eta pasa da hola, horrek ez da merezi. Ez dauka zentzurik, badau jentea badaki babarrunak eta izan dituela eta hor, baina niretzako ez dauka inungo zentzurik. Horrena, oberena da, holako, aragiak, ez da txerri masail batzuk zoragarri geratzen dira, saieskia, arraian normalean ez dute egiten, bakarrik aragiak, eta oso goxua geratzen dena, limoiarekin oiaskua. Oiaskua hartu, limoi pixkat, gatza, gero holan piperbeltza, baratxuri atal bat, eta ez dira horren beste ordu, uste direla 6 ordu, 70 gradutara ero. Siestatxo bat. Hori da. Eta gero gorritzen duzu hori labian, eta da, desein egin da oiasko hori hauan, eta zoragarri geratzen da. Kontau errezetia zeia, gozen zintzen nabil. Karriko dut, anaiak nik uste dut erosi zuela, zekabonetan egin nuen oiasko hori umeentzako horrela, eta ume ez direnak ere jantzuten, tartean anaia, pila bat, eta pilo gustatu zitzaion da zigor, ostra, eta aurten, bere zorionetako
oparia, amana eta abiona, gailu hori izan. Oke, detailistia zara, norbaitxe entzutot zazu, baitu, hau gurote... Ez eskatu indit. Nik bebai, ez dakit, nik guztako jaten bebai, Eskatu ez, exigitu indit, nire nahi. Zigor, hola, opariren bat edo badenakotzu buruan, nire eskontzarako edo. Eskonden gozala. Nik... Gana ezin da esan, Baina, nire urte betetzerako edo, aldoz da zu oparitu, nahi badozu. Vale. Bueno, eta gero beste... Potentzi bat bere, bi potentziatakoa dago. Desberdina da. Indar gehiokin. Garestixenakin konformatzen. Oso ondo, vale. Baina esan dakoa nahi dozuna erroner bat, La Palmara holan bidai bat, ni edo ze gauzaken posik. Baina entzut eta adikua zarela. Uarte politxera. Bai, ez da. Bai, oin, gaur azten dira, ETV bian, konkiz ondoren, uste dut konkizeko debatearen ondoren, botatzen, La Palman, ETV batean bota zuten, eta orain ETV bian botako dute, gabe gardeko, hori, eta gizorretan, baina konkiz bukatzen danean. Han izan zeineten ean, ez? Bai, jakatu nintzen ean. Baina, burua irekin nuen, izan ezer, ekologistakan etorri zean protestan, ez da izen bat aitza apurtu nituela buruarekin da, parkatu, nahi gabe izan zen. Erori nintzen. Baina, hortaz aparte, akordatzen zara buruen kolpi emon zinula, baina akordatzen zara ze politxa zan, berde-berdia, ez? Nik entzut, aniztasun pila bat dauela, natura... Bueno, berde-berdia, ez bitu, bako zer da? Gran Kanaria uartetako uarte guztiak dira era berean kontinente bat. Irla bakoitza kontinente bat da. Hau da, iparraldean berde-berdia da eta tropikala ematen du, eta gero hegoaldera zoaz, da lehorra da, non lehorra da, baina era berean bebai aurkitu aldituzu, masti ederrak eta aurkitzen dituzu, eta klima pila bat aldatzen da, baina ordu erdiko kontuan kotxearekin, gaina La Palma, Laurisilban, basoak eta euska, eta horre ematen du, holako herrialde tropikal batetako txokoren batean zaudela. Nik entzut, 130 dela holan berdegunez, gainera babestuta dauela, eta bertan daukela parke naturala, kaldera eta buriente hauta. Bai, hangoitik hil. Banik, esate zute, 4 aldiz egon da egoteko aukera izan dut. 4? Bai, hori bai sortia. Bai, eta gaina danetan, konbidatuta, ze suertia. A ber, lehen garai batean mundu mailako lasterketa garrantzitsuenetako bat, guk hau egin genduna Transvulkania, hor diru asko inbertitu zuten, eta garai haietako korrikalari oberenak eramaten zituzten. Eta zu, zetan zauzenan ba? Ez dakit, altza nahi zuten norbait, karo, txikia, eta gutxi okupatzen zuen, eta esazuen. Eta kontu kontari aritzen dengeko, esazuen. Garai batean, Patri, kontua da... Garai batean eta ontxe be bai, Ez, kontua da, Patri, garai batean, korrikalariak, baginera, 4 basurde. Gaur egun pila badaude. Orduan horrein artean, buru ateatzea zaila da, baina orduan, ez ginen horren beste, eta aukera izan gendun horri izateko, eta egia da, 2 aldiz junaiz hori konbidatuta lasterketagatik, eta oingoan txiloerekin, eta, denetan asko disfrutatut, eta ere sufritu dut pila bat. Gauzatxo bat, hemen ez da zetan kraskatu behar, batzuk kraskatu inditu, baina monstu eskero berdin da, kontua da guk hemen, ez du porru salda bat ingo, porru salda bat iteko kraskatu egin beharko genuke. Guk aukero birrindu ingo dugu, orduen, pixkat hemen erregozio ondoren, saldarekin estadiko dugu, eta esan dagoa honek, 25 minutuero behar ditu hemen, irakiten. Eta bien bitartean ingo ditu dena da, arrautzak aldarrestatu, berdin zait, hotzak geratzen bazaizki geroko, segero epelduko dira. Osondo. Galtetegierekin jarraitu dezakezu. Bai, zuko entzina justo 2008 beteko sumendixan berpizean ostien da. Horrek intzotzen kalte pila bat turismoai, zukzean ikusi zinun lehenko lan, arrastuak eta sumendixanak ikusi zinun. Programa ikusi gendun, azten zan, pirauakin gerturatu ginen, itxasora sartu zen tokira laba guztia. Baina, ikusgarria zanan... Bai, mena esakotzen hor debekatuta gongo da, ez? Abai, hainekien, ni pirauakin atean nintzenan, eta... Arraunda, top, arraund, sartu tatera, deno atera. Eta anagertu nintzen, da... gertu. Egia da, ez distantzia mantendu genituen, uste dut, zinzara... Ez behar, arriskutsua dalako, holan baimena gati. Ez, 1 metrora, 200 metrora gerturatu alzara asko jota. Eta, ikusi genuen, gero herriak zuntzitu zituztenak ikusi genituen, eta zuk esan duzu modu, turismoari min handia intzion, baina baita beste turismo mota bat sortu da orain, zein juten da hori egustera, ez? Zumendiak, eindako guztia, labaren kontu guzti hori, nundi pasazan, eta ikusgarria zan, batzuk
Ze suertea, eta bestatu ze suerte gutxi, ikuste zen, herri bateko kale bat, eskumako alde guztia, labak dana aurretik eraman da, eta eskerreko etxeak oso osorik normal. Ja. Kristalak eta beroarekin da bai lehertu ziren, baina besteak, zure bizilagunan, egonan ziren pipa jaten, ikusten nola bizilagunan etxea erretzen, bueno, esateko da. Zetan ustu zuten, baina zer dan, sortea, ero. Bueno, bai. Baina, ikusgarri da, benetan merezi du ikustea, eta eskatzen dute mesedez turismoa joan dadila, ze gaina hor, herri bat hor zuntzitu zen, da uste dut, 7.000 hoe gutxiago daudela orain, uartean, non lo egiteko geratu, eta horrek ere, hori ere nabaritu dela, baina, berreskuratuko dira. Bai, gutxinaka, da, azkenean, bakitzu, parke naturalak pile bat dituzue, upate gixak bebai, zugi zen zineten, upate gisa, Jabia, neska zan, lehengo upategia. Bai, emakun, familiko tradizioa zeukan, eta horrek ikusi genuen, hau, txirikorda teknikan egindako, amastiek, esan dugu izena, trenza, olako zerbait da, trenza ez da gizerdako izena teknikak, eta egiten dituzten, kontatu nizu lagun baten. Hartu, eta batu egiten dituzte beraien adarrak, txirikorda bat izango asan moduan, gero bildu egiten, jasota gero matza bildu egiten dituzte, lurra aprobetxatzeko. Eta, ardo, txuriak oso onak. Gero daukate bat bertakoa dana, oso... Ekarri zinuna hona probatzeko. Bai, deitzen da, bino de tea. Eta hori egiten dute pinuaren egurrarekin egindako kupeletan ontzen dute. Eta dauka... Oso berezixa da. Bai, hau, lurra garbitzeko garbigai horren usai antzeko dauka. Pinuana, hori berdiana. Bai, egia da, horrela da. Berezia. Bai, txuria oso ona. Probau zinu bai, tuno indioa. Ez txoritxo bate, konta hozta hori? Txoritxo erixilke hona zen, Dastatu nuen zentzumen guztiekin. Oso goxua zegoen, baina era berean sartu nituen bere arantza eta pitxu guztien, mingai guztia lan jauza gaina, atara inion inigori mingaina eta ustot programan, gaur gauean ikusi zazue, ze jaten, ze hona, dana euskolako arantza txiki batzuk, eta kosta egiten da mingainetik ateatzia horiek, baina, atara nituen, kosta zen, baina atara nituen. Oso ondo, beraz, gomendatzen dut zuegu hemendik, ETV-bin, gaur txiloe ikustia La Palmako kapitulua, eta zalantzarik gaukitzen badozue, zigor, bakitzue, korrikalaria, sukaldaria, eta bebai, zuen guia turistikoa holan konfiantzazkoa, beraz, e-mail bat bidalitxorien eabildu itv.eusera, zigor behitu 7 egun noia zelan antolatuko da, berak erantzen gotzuen. Hau ondo dago, gero daukazue, el duende del fuego, jatetxe bat, alergia dauzkazuela, lasai, alergeno guztiekin lan egiten du, eta edonor joan daiteke, bere, jatetxera. El duende del fuego. Artista tipua. Hori bai, kriston harrika da. A ver, tipo berezi guztiak daukate, eta bere proiektua, Patri. Osa, zu junan zara, jatea da plazerra, ez? Eta nik ez dudana da, nire jatetxera etortzean norbait alergin badaukana, eta bildurraekin egotea galdetzen, eta honek hau dauka, ez? Ni nahi duena, nire jatetxera etortzen dan, orok denak disfrutatzea mailan lasai egotea, eta ni dauzkat alergeno guztientzako alternatiba o aukera menu guztiak aldatu alditu. Dena. Arrautzan proteinai auketzen bat zazu. Itxaskiai, glutenai, dena dauka, eta ogia berak egiten du, tipo oso berezia, eta oso ondia. Zugaldean nola nibili behar zan beti kanpaia eskibatzen, zuketan niko arazuriz genuen izango. Eta, arratzak aldarraztatzeko, ikusi duzue, hemen, bat egin dut, hau dagoeneko oberena da, hor, hauek freskoak ez daude, atzo hitz egiten genuen nola arrautza freskoa nola jakiten dan, zuringoa dana zabaltzen danean, kontua da hauek egiteko galeperranak kras ez dira purtzen, komeni da, laban batekin, ireki, eta hemen ikusten da, zuringoa oso diluitu daola, oso urtsua daola, eta hori da, Nik hori normalian itxedotenean, arrautzak ez dienean oso fresuak, eta nahi ditxuzuelan galdarrestatu, bi aukera dukotzu, film paperian biltzia. Baina txikiekin. Bai, apurtxo bat saiaua, eta bestia izango zen idaztontzi baten jartzia, eta golan, ura apurtxo bat galtzen daue,
eta... Bai, gorringo ingo zen. Bueno, nik hemendik azkenean lortuko duana bakarrik, gorringoa lortuko ditut. Ateatzen jungunaik, hau bakizu besteak 4 minutero bar dituztela. Hau ya... Ba, ez eitu anitzen dira. Bilduta, ez guretu esan bilduta geratu dela hora azkenengoa. Apurtxoa gehiago. Bueno, hau, gerengo duna da, iskinetako zuriak eta kenduingo izkiogu. Eta makaiagoa hor dago, Hemen gauz gu, Patri eta Bio kontu kontari. Zuk esan 8 minutu o 8 ordu. Hori da, orduan. Ez da uprixaik. Eta lasai egon algara. Guk oin, behar duguna da, Patri, hauek, aterako ditu, papel gainean lehortu ingo ditu, lehertu ez? Bai. Lehertu gero ingo ditu jateko garaian. Apurtu, txukundu ingo ditu pixkat. Eta gure bitxisua porru salda inda da honean, birrindu, eta esne gaina autoko diogu, eta gero ja platera bukatze besterik ez da izango, beraz, 6 eurekin. Bueno, laguno, bueltan gara, hemen dagoeneko ondo birrinduta, eta iragazita, gure porru krema, porru salda. Porru patatak. Porru patatak. Gure etxen porru patatak beti izan da. Porru salda zen, niretzako porru patata zen, patatak kraskatuta hande, eta porru salda izan behar zen txiki moztuta dana, eta... Bai, salda gehiago lan. Eta porruak atalak izan behar ziren. Osea, gure etxean porru atalak ikusitzen zen. Eta gauzat, ez jatela gustatzen da, Bilbon pila bat entzuten dut, porru saldia berrian, purru salda. Porru salda biharrian, jende... Benetan? Nik entzun izan dut, jendiai purru salda esaten, ukin. Jende pila bat, benetan. Eta horrela dalakoan izena? Bai, eta ez dut, baina purru bat zera, da porru patata, osea, porrutik dator. Da, zera purru. Baina bai, eta eguneko menutan eta holan idatzitza purru salda. Bidaliko zut, benetan. Osea, zer iso. Eta ez aragon jatetxe horretan, parkatu behar izue, hau gaizki idatzi izue. Ba, ez, hainbeste aldiz ikusi doia. Ja, igual, bueno, a ber, kontua da hori egiten dutela, pentsatzen dutelako ondo egongo dela, baina esatea da, ez, parkatu. Zango dute, porru erderaz da, purru euskaraz izango da. Ez daki. Bueno, gure gatza eta piperro eltza daiot. Puntuan. Erra dau. Eta oin, esan dakoa, muntaketa izango da. Eta esaten zuena, normalean bitxisua, beti hotzean jaten dan krema bada, baina beroan jatea badao. Eta egia da, agian batzuek, neguan, ez diela horren besteeko gogorik ematen, hau jatea horrela hotzean. Hemen, orain, esan. Ez nahi xagotela hola nepeltxo. Bai, bueno, ingo duguna da oin, hartu. Ontsatarako zure bigarren sukaldaritza tresna... Gatxeta. Originala. Lehen programa ziren espauze ikusi flipa ingo zuen. Bai. Bueno, jarriko hemen makaiagoa. Hau, gero botatzeko. Gainean lepapia. Lepapia. Beti asalan aldetik. Fin, berdin da, aldea. Ez. Bueno. Makaiagoa beti asala beti goian izan behar du. Makaiagoa beti asala goian. Eta hau, bere egunean, txorien hasi ginen lehen gurtian maskaradako egitorri zen, eta izan zen, hau berdina, lepapea ekarri zeuten, eta zainzuri bat, egozik genituen zainzuriak, egin dituen freskuak, gero gainean jarri eta ja zainzuriaren beroarekin hasi zen ja, pixkat kozinatzen, eta gero azkenean eman zion, honekin. Beitu hau. Beroa jarri. Ia lehortzekoakin. Bueno, zentzua dauka, eta nik ikusio gainera, hau erabiltzen dela leku askotan, txokolatia urtzeko, edo... Balio du. Bai, txokolatia urtzeko. Ero gurina, ero beha ibar baduzu askarre, mikroila beha baino, hartzen duzu eta gurina jolan hasi. Eta beira, sartu be gurinean, Egan ingo dau. Baitu, nola urtzen doan pixanaka, opa! Distantzia mantendu behar da, zegoen temperatura hartzen du, Bueno, berez, hemen, hola neustia, erreiten du. Bai. Sopletia baino hobiagoa omen da. Sopletiakin kurruskariegi geratzen da. Eta honek hartzen du urdai azpikuaren puntu bat, dauka gantza hori, ez da urdai azpikua bezain gazia, baina jaten nahi zarenean da urdai azpikuan urdaia, koipe hori jaten egon guazinen moduan, eta hemen daukagu kontrastia, gaina itxasua eta mendia, eta... Bueno, beste erabilpen batzu dauzka, Patri? Bai, adibidez, nire lagun bat lasaitzea. Ze honek dauka salata txurixa, eta orduan bera umia zanean, batzuk gurasu sartzen dutzi kotxien.
eta kotxeko motoriak itxeotza umia lasaitxu, ez? Bai. Honein, nire kuadriakoai itxen zotzan, hile lehor gaiuan zaratak. Eta ontxe urduri dauenean, batzutan, jarten dagoela dagoenen zaratak itxeotzala hola antxetatia eta jeitxek. Pentsau. Amaik ikusteko dara. Nik hilia lehortzeko bakarrik erabiltzu, eta hemen jendiak urdai azpikoa itxeko, antxetatia jeizteko enne. Guk etxian onartzen du. Amaika erabilpen. Ez, baina askotan umia kamiseta, ez da, busti behar duela barruko kamiseta. Balkoian dago lehortzen. Eta ez da, lehortu, hartu, honekin, honek. Era zuiten du, egia, kosinatu da, nola, pixat, enoa esaten kurruskari geratu da, baina bai. Bueno, hartu eta kamiseta ero kantzontzioak hartu, jartzen itxosonekin, lehortu iten dira. Beste batzuk, ogi apurrak tostatzeko gaiu horri ere, buelta amaio zue, hombre. Ez dauke zentzurik horretako, ez? Bueno, zehose bai. Bai. Osa, buelti emon da, dan ataratzeko. Bai, eta sukalde guztia, holako apurrekin usteko, ez? Gero aspiradori, pasau da, ez da. Bueno, hemen, oin, beste gaiu, beste erabilpenik aurkitu diozu, Patre? Behitxunik, hemen irakurri dut bat kidoi, baina ez dakiz, pentsatzen gaten, garbitu berri duruzun, iragazi bat lehortzea, irina baetzeko. Ez da txarra. Ez da txarra? Nahi dut esan, zuk irina... Nik ez dakit ulertzen duten teknikia, baina... Bizkotxo bat inbar duzu, ez? Irina baetu inbar da, ez? Irinete horretik. Zuk garbitu berri daukazu, zure irestontzia, niretzako, eta hor beti ezea gertzen da. Naiz eta trapuarekin pasa, golpe batzuk ematen zero, pan, hor ezetasuna, baina lehortu, betxo, hortako nik enoken pentsuta. Bale, hor bakutzu ideia bat. Bai, hori gustatu zait. Bueno, gure bitxisua krema azpian jarriko diogu, oinarri txiki bat, gehiegi ez? Saltza bat edo krematxo bat izango basan moduan. Hori da. Gainean. Gure makaiagoa. Ontxe, kolore bizi bat lortzeko. Arrautza, kolore gehiagi ez dauzko. Ez, gorringua, zabaltzen duzunean. Gero bai, zabaltzen dugunean. Gero, olio txorrota da. Fin bat. Eta kolore nahi baduzue, bakitzu beti, holako osto berdetxo batzuk, perresila beti ondo doia gure gastronomiakin. Gatze larri pixkat, ez arrautzai ez diot gatzi bota. Eta hemen daukazue, gure bitxisua krema, makaiagoa temperatura basuan, eta bere txerri lepape estalkia. Mongotzau koloria, ontxe? Venga. Ze hona. Bueno, ze, hola... Ja, jolaztu duzu? Hau, nik laganak imoztuko nek igual. Bitxuko jariakin beze hona. Bai, makaiagoa bai, baina lepapi ez diozu moztu. Ontxe mangoztazu. Zemuz kontrastia, a ber, zer nabaritzen da... Suba-suan, oso ona, testuria dauka, superbiguna, zapore dana, hau bakarri be probadu eta kristona dau. Horreko lepapia hor pixkat? Pixkat? Zerako, satitzarra eman doztasun. Bueno, beti, konbidatu behi eta lagunei, satiriko bena. Ia. Bueno, basi goro oso goxua. Claro, zuk hemen sartu dozu proteina arrautzana, arrainana, aragisa bezartu dozu. Nik kasunetan errezta vegano bat ekarriko zuta gaur ez da estalena. Bueno, berdintzen. Hemen txekarri ditut samosa batzuk, bueno, samosak itxeko osagaiak. Eta joango die, hori barazkiz beteta. Orduan, ekarri ditut gari zain zurixak, patatak, kurria, eta gero, ekarri bina benolan saltza moduan, mango marmelada bat. Bai. Baina igual, ez dakit, porru salda batekin jango. Zeba? Ez dut aurkitxu. Bale. Ez, basaben, mertxikana eta zuzen beste marmelada batzuk, baina hau berezekin mangoakin jaten da. Eta orduan, ez dut aurkitxu. Eta, hori, igual holan, beste saltza batekin holan xorinen daukogunakin, bai? Apropos edo bestela, holan, zuzenean, kontako zuzenean intutu. Venga. Lehengo igo tipula erregozi gari zain zuri batzukin, gero kurri aputxe bat botako, eta horrek gorritu dauzenean, gehitxuko patata laukitan. Ura jarriko, eta egozen utziko 15-20 minutu.
gero hori osten danean, ingo filo horeakin olako triangelutxo batzuk, tolestuz, eta 20 minutu erreko dugu 180 gradutara. Eta horreia, kurruskari dauzenean, ale ba. Oso ondo. Barrura. Orduan, esan dakua. Honek etxian daukotzuenak, aldozu bai azenarioa jarri, barrengorri batzuk. Aurrekoan inauen bai, txorineko ustot aurtengo denboraldian izan jo. Tomate lehorrak eta feta gaztarekin eta almendra o frutu lehorren bat ere sartu zen. Orduan, izango zen, berdina. Baina, beste betegarri batekin, azkenean askoz be exotiko haua, ze honek kurria dauka, eta, akordatzen zara Indiako samosekin. Indiako samosak, aukitzen dabe orea askoz be lodixaua, eta gero ilarrak aukitzen dabe. Ilarrak, patata eta kurria. Honekin esan da, hori Asiako sukaldaritza, Patricia maite duela. Eta nik, samosa entzun da, anuntzioa etortzen zaidu kurura, bat nire garaiko oso nire. En Pampiñena? Las muñecas de famosas se dije... Hori etortzen da, berita, samosa entzute dut, eta... Horrek famosa ziren. Ja, famosa, samosa, antzekoa, a ber. Baina hori oso, zenbat iragarki botatzen dituzten, gaina, da, fetxa gara holan, bereziratzuk iritsi ala, aitaren eguna, dana, lurrunak eta holako anuntzioak. Gabonak ero, dana, panpinak, jostailuak... Ez dakit ointxe badauen, zuk ikuste dituzu, 80. hamarkadako iragarkixak, nire garaikoak edo, zure garaikoak, ikusi txabe, eta akorda bitzen zara abestixena, eta holan esloganena, eta basauzen batzuk oso berezizak. Gaur egun, zuk esan, oindala, holan gutxi ikusi osun iragarki bat, holan memorablia dana? Gutxi dauz. Iragarkiak ikusten ditu gaur egun. Kontua da gaur egun, telebista daukagula, ia kartara, aukera daukazula iragarki gabe ikusteko, eta zuk esan duzula, lehen askota esaten du, baina iragarki bat, telebistan segundu gutxi batzuk dirupila bat zalatan, baina horrek merezi du, eta gero zuk esaten duzuna, gauza pilatekin geratu iten gara, eta ero juten mazara erosten zerbait, ez da zer, beti ikusiko duzu, izen hori eta iragarkikoa dana, beti esango zu, ostra, hau ezaguna da, beste hau ez dut ezagutzen, eta izaten bada holan zerbait produktu bat ez duzula kontrolatzen, garbigailua izan beste jateko zerbait, beti joko duzu, inoiz entzun duzunera. Eta hor, iragarkia zuk esan duzuna, hor hiltzatuta geratzen dira, gaina daude abesti batzuk esaten zula. Hor barruan geratzen dira betiko, abestixakin, eta batzutan ez dira batera originala. Zer nahi dut hemendik, ez da gaur egun nik esaten, iragarkia ez ditut egusten, baina garbikailuen iragarkia beti antzekoak eroso berdina dira. Paiazo batzuk agertzen dira. Zikintzen dira, jolasean dena lakoa ero, eta gero garbigailuan sorta, eta beraien kolore guztiak desagertzen egiten dira. Etorkizuneko neskatila bat. Hori etortzen dana, eta gero, igurstea bukatu din behar da. Gezurra! Nik hartu dut, erropa sartu dut, olako marka batean, igurstea sartu dutan, itxabindu denbora, atera dut, zikina. Igurtzin behar da. Eman inbartzaio, eman, kanpinera jungarenak, baki zer dan hori, eta hartu sartu hola garbigailuarekin utzian, da gero etorri, eta garbi aurkitzea, ez dago, holakorik ez dago. Eman inbartzaio. Bai, eman inbijako. Hemen txe, badukau, gure tipula eta garizain zurixak erregosten, kurria gehitxuko zau, eta honei emango zau, pare bat buelta. Jarraian, patata moztuko olako laukitxikixetan, eta patata nahi dugu bigun egoti, hau da, egostia, barazkixekin batera orduan, hori ingo, apurtxo bat egosi. Beraz, hemen txelaukitxuak, ura, eta gero erakutzeko zelan geratzen dan. Hau, Patri, guk esan duzu, labean sartuta inbar dituzula, baina hau frigituta ere eiten dira, samosak... Bai, normalian frigituta guaten dira. Hau da, janari askarran munduan sartu dezakegu, baina egia da, nik osasuntxuen artean sartuko nuke. Eta gainera, ez dakit osasuntxuak edo askarra dien, baina hori bai, merkiak, badi ez azkenean barazkixekin, merkia die, eta betegarri, hau, ez tala holan asko be, honekin atarako di, igual, 60 samosa. Ni izenean aiz gogoratzen, baina Maltan izan ginenean, badaukate bertan, ez da berdina, ore berdina, ez da lodiagoa da, baina badaukate olako zerbait betegarriarekin iten dutela, empanadilla baten itxura daukala, eta han oso ohikoa da, ilarrana bebai jaten da asko, oiaskoarena, gaztarena,
daneti daude, eta bakoitzak, eta patri baina zen, horrelako katxarro batzuk ondo beteta, 50 zentimo. Horrelako 2-3 jaten zen dituen, eta bazkalduta zinen. Eta han, egia da, ogia ere oso merkea dukate, ze han akordioa dauka Maltaka gobernuak, hauek egunerokotasunean nahi eta nahi esko diren osagaiekin laguntza ematen die, okinei da irinakin da, eta orduan, horiek presio honean egon behar dira. Hau da, herriak, inoiz ezin du etxean, ohitura handia daukate ogia jateko, eta han lehengo gauza goizero egiten dana, ogia erosi, eta ogia nahi eta nahi esko da. Oso presio honean daukate ogia, ogi ona gainera, eta, esatizut, hauek izenen naiz goratzen, baina... Hemen ikasteko gauza bat. Bai, eta interesgarria dan zerbait, eta gu, enpaneiek pastiziak erolakoak uste deitze zela, pastiziak han oso ohikoa da, maiketako moduan, eta batzuk bazkaltzeko moduan ere, erabiltzen dituztela, eta 50 zentimo bakoitza. Ez da diruan iramamak esango zaben bezala. Ez. Emetik? Bueno, edo, bai, hori... Eskuragarri dauen gauza da. Segun nun zapillo, aurten ezkarein egon nintzen, ez daiko. Itxoin, zigor, moztu mitzu gauza bat, bakarrik esateko behitxu. Hau, guk hemen utziko dugula... Bai? Denboraz, eta nahi dugu olaxe murriztia. Berez, ikuste duzue, hemen ja, barazkixak eta ondo kozinauta dauz, patata du biguntxo, eta dauka bakurrian zapore dana. Hemen txe, ura gehitxu dugu, bebai daukotzo aukeria, olako barazki salda batekin eitxeko, lehen porru salda egin baduzue, da olako salda aputxo zorok bajatu, hemen ondo doia. Eta ingo itxugu triangeluak, filo pastagen. Orduan, ontxerakotzut, forma hau itxen. Ez da zaila be, badauka bere teknika dauka. Bai, ulertu, ikusin biozu, edo bidixo bat ikusi, edo argazkixak ikusi, zeholan liburu baten ikusten bozu, edo irakurritxa bakarrik errazetea. Idatzia oso zailan, eta irukian nola egin, laukin luze bat moztu behar duzu, atal batean, iskina batean jarri behar duzu, betegarria eta gero irukiak ikusin behar da. Eingot bat. Eta holako, laukin luze bat, jarriko, Gurina, beti? Gurina edo nik kasunetan oliba olioa, Bai, koipe bat. Bai, koipe bat, hori, itxasteko, hau, engo holan, erditxik tolestu, eta holan geratzen jaku, marra luze bat. Hau jarriko holan, punta baten, gure imaginazioan izango dela, irukitxo bat, holako bakarrik, punta baten, eta ikusten zuzeko betegarrik gutxi erabili duten, eta hau joango gara tolesten. Betxo, holan itxegu triangulo bat. Eta, hau, geisten, eta holan joango gara, ertzat... Azkenean, hermetikoki dana izten. Hori da. Eta azkenengo geruza, hau izango dana, berriz margotuko dugu olixo apurtxo batekin. Eta azkenengo tolestu da, ingo. Beraz, hau, holan joango da, ingo itxugu beste, pare bat, ze ingo itxugu 6 edo. Eta, esan dakua, labian, 20 minutu, 180. Aldezek 12 dino. 12 minutu ez, 12 ale. Eiteko. Goi esprestatzera. Eta honeia prest, epeltzen utzi ditugu. Bai, ze ez dugu gure hau zapaiak eta erretzia, eta hemen txenaukan olako tomate marmeladatxo bat. Bale. Eta horrekin zarbitzauko. Osando. Beraz, honek die, gure barazki samosak. Pastizien lenguzuak. Bai, hori da. Maltako pastizien lenguzuak. Hale, aukeratu zuk. Moztuko bat erditik egusteko betegarria? Venga, atazixekin igual honena, Bai. Zorre gero... egin jozu ondo behitu. Hako, patatia, hemen txikusten da, aina olixo edo dauka, ona. Zu tomate barik? Lehenengo bere zapori hartu nahi gai. Zer honan, kurria, kurria era... Engantzatzen nahi zera bat, Gainera, koiadatxo baketekin bebe. Bai, ez da askori behar, Iatzut erresta bat, ez dakit noiz jarriko zen, baina txerri masaiak kurrierara. Oso goxuak. Beraz, egin gotzuet, baina ez da bixar izango ze, bixarko beste bi erresta dauko, oso goxuak pentsauta ja. Ostegun birala dira bihar, beraz, bihar ere, eta gurekin mesedez. Agur!